Bueno, Iñaki despedida dauki dugu, eta egia esan Iñaki gure lagun mina, txikitatik. Karlistaren kronikako pelikulan bide egiten hasi genuen elkarrekin, bide artistikoa edo farandulako bidea, eta orduz geroztik, gero ja musikari naizenez geroztik, ere musikari bezala beti nire proiektu guztitan partaide ezinbesteko izan dena. Ez bakarrik eta ikustezan arlotik, hau da arlo plastikoan, baizik gehien bat alde ideologikoan, alde filosofikoan, berak zeukan beti justifikazioa edo argumentua edozein planteamentu kulturalei arrazoi bat emateko. Bere konozimentu antropologikoa, historikoa, kulturala zan izugarri. Nik ez den beste personarik ezautzen olako sakontasunean edozein gai, edozein tratatu zezaken. Eta gero bestalde, azpimarratzeko, behar bada gure herrian jende askok jakin gabe, jakitea presente dagoela Tolosako 11 azokotan, Euskal Herri Plaza, Plaza Berria, Tolosako eskulturaren zikloaren sortzaileetako eta bultzatzaile nagusitako bat, Tolosako eskulturak, jaiotza, galtza hundi, San Juanetako prozesioko figurak, garaibateko giganteak, denetan Iñakiren eskua. Eta aldi berean izan da gauza importanteetan goiko agintari eta kudeak eta aritu den jendeengatik artista zen einean, artista importantea, ulertu gabeko persona eta neurri batean rekonozimenturik izan ez duen persona bat. Eta beti idealismo baten eta trascendentzi baten atzetik burrukan ibilidan persona bat. Eta euskaltzale amorratua eta abar. Persona alda ezina eta hori, jendeak ustezun bezala leku askotan dagoena, gauza asko arrazoi eman diena, edo inauturitako karrozak diala, edo zingoza, eta beti isilpean hor egon da. Orduan, igual egin beharko da, noizbait zerbait, jendeak isiltasun hortan egondan hori, noizbait argitaratzeko, eta jakin dezan zenbait gauza zergatik izan diren, edo dut miratu zen merezi duelako personai baten soslaia presentizatzen. Iñaki Tolosako kulturgintzan ikuste dut eragile handia izan dela. Bere burua ez zuen askotan erakutsi nahi, baina leku asko betetzen zuen. Eta nik uste dut gehientxunok Iñakiren izaeraz eta nabarmenduko dukena da bere gizatasuna eta patxada, jendearekin egotea, irizpide desberdinak errespetatzea, berak inoren gainetik ezer jarri gabe, eta kulturgintzan, pintura, eskulturaren mundu horretan, nik uste dut ez zaiola sekula aitortu berak egin duen ekarpena. Segurasko ondorengo urteetan ekarpen hori aintzat hartua izan beharko da. Izan ere bera, izatez humila izatean ez zuen inongo aleginik egin bere obra hori erakusteko, eta nik hori nabarmenduko dut, ez da. Gizon xumea, humila, apala, eta gizan oso nondik. Nik Iñakitaz izango nuke gehien bat artista bezala badakigu denok zertzen, baina persona bezala. Niretzako nire relazioa berekin markatzen zuna, behazan bere dimensio personala. Persona importantea, badakigu guraso bezalari importantea zela, baina gu danentzako nik uste maila handiena ematen zuna persona bezala. Beti atzetik, beti humil eta beti persona. Hori izango nuke, bere dimensio. Iñaki, bere lagunen laguna, filosofoa, goizero esaldi batekin egun alaitzen zuen pertsonaua. Daukako agenda zea. Zer gehiago esan Iñakitaz. Gauza asko esan zitezken eta denbora gutxi daukegu.
baina bueno, pertsona laia, ona, eta benetan ez dakit zer gehiago. Eskerrik asko. Bueno, ni ezautu nun Iñaki beha zeukala 18 urte. Ni azaran nago nintzen, zatik ni proiektu bat ekarri nitxun eskulturak mailan lan aiteko zatikan. Esposizio handi bat ikusi nun en Tenerife kalian, eta pentsatu nun hoi hona zala Tolosako. Ia 40 urte, halaxe hasi ginen, eta poliki hortxe dago, dana jarrita, txilera, oteiza, ugarte, handa, jarrita, eta gaurtene beste proiektu kinatea, eta ni minipin oso triste nago zatik. Oso lagun hona zan. Hona zan ez bakarrik artista bezala, gizona bezala. Eta gero humila, eta gauza asko zeukan oso ederrak, eta horretik ani asko sentitzen, asko ibili naiz behakin, urte honetan gaizki daola, eta nola esan ziten, guatzen naiz, eta, en fin, ze esango dugu. Hortikan aurrea, ze esango izut. Laun ona, gizon ona, artista eta gizona berezia, oso ona. Ni minipin, beti gutuko nuen. Agur. Lehengo astean egon ginen, Iñaki Laparra eta bilok bisita ingenion, eta esan zigun, ze zate lankide klase, ze lankide klase zate zuek, ez diatzu despideik eta zer egin. Iñaki, zure gogoak eta zure lanak eta egin dituzunak, saiatuko gara egiten. Iñakirekin izan dago harremena oso espalditik dator, izan uste dut, ja, anaia bezala ginela, ez da? Baina gizon bazan oso onak, kapaz aitikoa lagunak, ezertan ez, astebete ezagutu eta ja laguna itxezen dituen, ez da, gizon on bat, ez da. Beak, beti sinatzen zituen askotan mintzak kuadroak atzetikan osasuna eta pakean uste dute olako gizona zela, ez da. Nolake inokikoa, ez da, gizon plaza ba, gizon plaza, ez da, oza. Usten bat lan egin dute ditu, ez zeren truke, eta ez da, azkenean pertsona bat maitatu ba. Imposible zan gizon horrekin borrokik edo diskusio bat izatek, ez da. Eta, bueno, gatu geha hemen pixat, hola, azkarreki ikon dela, beti azkarreki ikuten di, baino azkarreki eta utxune hori zailizango, amestu nahi dugu. Nun bat izango ala bere kuadro romaniko itako egin da ardarko hartzailino. Ez zait, esatu nahi dugu hola izango dela, ez da? Beak azkenean bilatzen izun mundu izkutu hortan murgildutak izango dela non bat, ez da? Eta, bueno, zengo dugu ba? Holaxi izan da eta holaxi barko izan. Ba, ni lankide bezala. Ni hasi nintzanen kulturretxean lanean. Laguna izatetik aparte, maestro bat izan zen, baina gauza askotan, maestro laguna bezala, maestro lanbidez. Arazo bat neukanen beti aurrenekoa okurritu zitzaitena deitzea banekilako arazoak edo konponduko zizkitela edo lagunduko zitela edo beti Iñaki izan, aurreneko deia beti izan Iñaki izan. Eta beti humiltasunez. Netzako hori izan zen beregan igual gauzarik handiena. Egiten dituen gauza handiak, jakinduria handiz, baina beti humiltasunez. Eta horregatik maiten duen asko, faltan botako. Honik, Iñaki Epelde, oin dela 25 urte ez autonon, Tolosa lanea etorren izanean kulturetxean. Eta, bueno, ja lehenengotik kontuatu nintzen zala, Tolosak emango zizkidan gauza on horietako bat, oso on horietako bat. Bera irakasle, kulturetxean, bera izan zen kulturetxeko tailerretako edo pintura eskolaren sortzaileetako bat, baina, bueno, hortik aparte, Iñaki dana izan da, ez bakarrik kulturetxearen zat, baizik Tolosako kulturaren zat, ez. Bueno, berak, puntako pintore izan da, Tolosa nik ezautu duten artistarik handienetako bat, baina, bueno, bere doai artistiko eta profesionalak ez dira ezer bere, bueno, gizatasunaren aldean, ez. Uste gauza guztien gainetikan, persona bezala, munduko txapelduna ez dela, ez. Eta, bueno, horregatik gaudenen. Bueno, uste dut zaila dela bea bezalako beste bat argitzen. Iñaki izan da, nik esango nuke asteko persona on bat,
fina, apala, humila, artista ikeragarri ona, nik uste Euskal Herrian izan dugun artistaik onenetako bat, eta segurazki ez da ezagutzera eman beha alakosia zelako, lana egiten zuen, baino apal, humil. Eta nik uste ezagutu ez dutenok bere obra, bere pentsakera, ezagutzea merezi duela. Hemen Tolosan ezagutu dugu herrigintzan, ezagutu dugu konprometituta mila historiekin. Beti zegoen prest lanerako, zan persona bat irikia gozada bat izan da Iñaki ezagutzea.